Kaixo, Iker Peregrinan nauzue. Iker Peregrina, Euskal Natibo hutsa, lacrosse eta kitxo. Nor zara? Euskal Lacrosse elkartearen sortzailea naz, eta berez, Euskal Herriko lehenengo lacrosse taldearen sortzailea, Black Crossekoa. Lacrosse, zer da hori? Lacrossa antzinetik datorren kirol bat dugu, berez joko ritual bezala sortu zen Ipar Amerikan, eta Bagataguai izena hartzen zuten. Lehenengo kolonoak 1930 urtean, Uron laku antxera edo ingurura heldu zirenean, ikusi zuten joko tribal honek, eta nola jokatzen zuten makil batekin, makil horrek bazakan apaizek daramaten makilaren antza, jesuitak zirelako, frantsesak batez be jarri zioten gaurko izena. Eta de ju de lacrosse jarri zioten, eta izan like makilaren jokoa. Nola gertatu zen Euskal Herriko lehen partida? Ni lacrossean 2012an hasi nintzen, eta konkretuki 2012ko abuztuan anaia eta biok hasi ginen kirolak bilatzen, eta neuk berez gustoka dudana kirola egitea, talde kirola egitea, eta baita ere antropologia, aurkitu genuen lacrossea. Momentu garrantzitsuena niretzat, lacrossean izan zen 2013an Euskal Herriko lehenengo partida eta Muskizeko polikiroldegian jokatu genuen. Eta hori izango litzateke niretzat momenturik garrantzitsuena nire kirol bizitza honetan. Proteina topera? Edozein kirolean bezala, lacrossean ere elikadura kontrolatzea beharrezkoa da, ezta? Eta berez, proteinak parte garrantzitsua dira, gure giharrak sendo eta ondo hazteko, ezta? Entrenamendua edo partidu baten ostean, garrantzitsua da errekuperaketa ona izatea, eta horretarako proteinak garrantzia daukate. Zer bilatzen duzu benetan lacrosse kirolan? Galdera oso polita, eta nik uste lacrossearekin zentsu handia dakan hitz bat izango like adrenalina. Neuk proteina edo edari horri adrenalin deituko nioke. Baduzue ritualik? Berez, lacrossea ritual bezala jaio zen, orduan badakagu ritual asko. Baina gehien bat guztiok ekartzen gara, eta aldageletatik jateatzen gara motivazioz, eta beti izaten dugu garrantzitsuena dela oregotia, konpetitzea, guztiok bitzen gara partidua hasi baino lehen, izaten dugu zer egingo dugun eta nola jokatuko dugun, eta gero asterakoan bi taldeak ekartzen dira, eta bata besteari eskuak emoten dute, eta nik uste hori da garrantzitsuena, ezta? Kirolan edo zein kirolean, azkenean kirolaren baloreak bultzatzea. Eta nik uste kirolarekin erlazionatuta dagoen errituala hori izango litzatekeela.